Kaixo, ongi etorriak saio berri batera, gaur Bortzirietara etorri gara, Etxalar herrira. Eta, hasteko orain Patxiku irisarrirekin elkartuko gara, hemen herriko plazan. Eta gero, bueltatxo bat emango dugu herritik, ea nork topatzen dugun. Patxiku, kontatu iguzu pixka bat, hemen herriko plazan gaude ez, eta kontatu iguzu pixka bat zein da zure lanbidea eta nolakoa den hemengo bizimodua. Ni oraintxe bertan ez nago Etxalarren lanean. Ni orain Iruñean aritzen naiz, Euskal Herriko nekazari elkartean, sindikatuan, Nafarroa sindikatuan, eta hortxe biltzen naiz, egunero ez dut errenen, baina bilerek eta horrela daudelikan, Iruñera joan etorrien. Gero betzaldetikan badaukat landa etxea ere bai, hemen Etxalarren, eta hori da nire bizimodua. Eta landa etxea nola kudeatzen duzu hemen? Landatxe azkenian da 8 lagunentzako, landatxe osoa, eta orduan, orain urritik, maiatzarte horrela, zaten dira zubilak eta asteburuak batez ere, eta gero udan, astero alokatzen da, eta da pixkat, jarraitu egutegiak, ez solapatzeko batu besteekin, eta gero aldaketa imar direlei etxea garbitu, eta ez da lan zaila, baina lana da ere bai. Eta hemen Etxalar inguruan ze motatako turismoa dago? Badago denetik, baina hemen gehiago da turismo, familia turismoa. Eta udan izaten da batez ere Levantetik etortzen den turismoa, zeratik, Alicante, Valencia, Castellón, gero Kataluniatik ere bai, eta orain gero eta gehiago hasi dira Andaluziatik ere etortzen. Nabari da aldaketa klimatikoa, eta honat etortzen dira pixkat freskuran bila, eta gero betzea honitz ere nola baiteko turismo gastronomikoa egiteko ere bai. Gui baten gara eta haiek ona. Hori da, bai. Eta nolakoa da hemengo bizimodua, hemen Etxalarren? Hemen Etxalarren bizimodua nahiko lasaia da, gero erramar da hemen bizi direnak, hemen dugu lorpen fabrika, orduan bizimodua lotzen da baita ere, pixkat zure lanpostuarekin ez, non duzun lanpostua. Eta gero erramar da, hemen lesakan eta bera badaude nahiko fabrika, eta gero dantxarinea eta ibardineko benta horietan ere badago nahiko jende hor lanian, ez? Gero aipatu dugu landa etxeak ere bai, momentu honetan Etxalarren izanen dira 25-30 landa etxe. Ez dira hortikan bizi, ez gara hortikan bizi, baina laguntza bat da. Eta hori izanen zen pixko bat, Etxalarko bizimodu hori lanari lotuta ez. Eta etxe bizitzari dagokionez, ze aukerak daude hemen? Etxe bizitzaren dagokionez hor dago arazotxo bat ez. Egia da, Etxalarren bertan, unitzek jokatu dutela azkenean, gurasoan etxean beste pisu bat egin, edo orain dela 15-20 urte egin ziren hemen babes ofizialako etxe bizitza batzuk, 12 lagun gainera jaia denak Etxalarkoak hor lotu ziren eta torrek lagunduzun 12 familia hemen egotea, eta gaur da eguna nun alde batetik alokatzeko
etxe bizitzarik apenas ez den, eta daudeneko kondizio eskasetan erran dezagun, eta gero, etxe bizitza bat egiteko ere gaur den egunean behar da xoxa. Hemen 2007-2010 garren urtean hor beko landatan egin ziren etxe adosatuak. Hor, etorri zen jende bastante irundikan eta izan zen boom bat, Irunan pisu esaldu eta hemen adosatua erosten zenun diru berdinarekin. Eta horrek ere lagundu zuen hemen ere hemengo biztanleria egonkortzeko, ez? Momentu honetan zaitasuna dire eta egiarran gazteak orain sartzeko etxe batean, hor ikusita badire etxe batzuk salgai, baina kriston prezioetan eta hor, desde luego, gazteak ezin dira. Gazteak eta ez hain gazteak ezin dira sartu prezio horietan. Gainera, harritu nauen gauza bat da, etxeak superhandiak direla. Bai, hori etortzen da, lehendikan ez, lehen hemen nik ezagutu ditut tikian nintzelik etxeetan animaliak, eta orduan behean animaliak egoten ziren, erdian bizitza eta goian belarra eta horrelakoak ez, kasi baserri bat ezala, baina herrian bertan ez, eta gero lehengo etxeak ere ziren, lehengo familiei egokituak ez, 3, 4, 5, 7 seme alaba ezaten ziren, igual osaba ezkondua bia ere etxean zegoen, eta amatxi atatxire bizi zen ez. Orduan, lehen zegoen familia eredua eta gaur egun ezagutzen dugun familia eredua nun, goienez igual 4 lagun diren, horrek ekarri du baita ere, etxe batzutan ere pisuak ere egitea, ganbaran pisu bat egitea, seme alabentzat edo delakoentzat. Eta udalaren partetik egoera honi buelta emateko ez dago ezakit ideiarik edo proiekturik? Ideiak badira, baina gauzatzeko ere nahiko zailak dira ez. Gu bai begiratu ginion pixkate beran egin zuten egitasmo bateri eta zen antzegoen lehengo kaxerna, garai batean ere militarrak eta ondo ziren, gero gaztetxeari izan zen, oso egoera txarrean zegoen eta orduan nasu ginsakin egin zuten halako akordio bat, eta etxe hori eraitsi egin zuten, bota zuten, eta lur hori nasu gintzari utzi zioten 75 urte arte, eta hor egin dituzte alokartzeko pisuak. Eta gu pixkoat horreri begira ikusten dugu badaudela aukerak, badiz hemen herri sarreran badago Larraburua, hori ez dago aprobetxatua, hor bizpahiru pisu egiten altziren, horrelako trato bat egin ezkero ez, nasu gintzarekin, utzi eta beraiek gestionatu eta hemen 2-3 gazte sartzeko modua ez. Ez da haunitz, baina beti ere egonkortu egiten duzu horrelako egitasmoarekin hemengo biztanleria ez. Eta gero, badago lur urbanizagarria, oraindikan eraiki gabia, baina lur urbanizagarri hori partikularrena da, eta orduan horiek oraindikan ez dira mugitu, eta hor akaso norbaitek erosten baldin badu lur hori eta bere kabuz hasi etxea egiten, hortikan joanen zen. Eta, aukerak eskasak izan arren, ez dakit joera zein den, edo gazteen nahia, edo jendearen nahia ez dakit hemen geratzea den, edo kanpora joatea den. Bai, ez dakit txalartarrak nahiko herrikoia gara, eta, hemen azkenian, saldu den azkeneko etxea, bi anai gaztek erosi dute, eta hori moldatu eimarko dute, ez? Baina, ikusten da, joera albaldin bada eta ateratzen baldin bada aukeraren bat, herrikoak hemen gelditzeko. Eta zerbitzuen aldetik nola dago hornitua?
Bueno, zerbitzuen aldetik nahiko zortea daukagu. Azkenian, zerbitzuen aldetik 800 biztanleko herri batean baditu hiru ostatu, badago farmazia bat, badaude 2 banketxe, naiz eta aste osoan ez egon irekita, bat bai, milo bestia ez, eskola 11 urte arte, badago kulturretxe txiki bat, Larraburua lehen aipatu dut, hor behean hemengo nagusienak hor badute bere egoitza. Orduan, zerbitzu aldetikan, eta gero badire bi dendare bai, pentsu kooperatiba hor dago, eta gero lehen aipatu dut baitere, lorpen fabrikak horrek ere lagundu egiten du, jendea hemen egoteko, ez. Orduan, zerbitzu aldetikan nahiko kompleto gaude, mediko konsultare badugu, nik uste hori ere importantia da, nahiz eta gero uda osoa pasatu dugun hemen Bortzirietan 6 mediko izan beharrean bikin, eta orduan hemengoak joan margenun lesakara, baina behintzat momentu honetan hori ere badago, ez? Eta garden unian osasun arloa eta hezkuntza arloa herri batean egoteak nik uste garrantzitsua da. Osea, asko ez mugitzeko aukera ere badago ez? Hori da, batez ere hau txikiak eta baldin dituzu, hemen bauzu aukera ez. Orban nahi bat emazara badira herriak eskolarik ez dutenak, eta orduan ja mugitor dituzu aurrak herri batetik bestera, eta orduan hori errandezagun abantaila dela. Bueno, primeran, mila esker gurekin elkartzeagatik, eta orain bueltatxo bat emango dugu Etxalartik, nork topatzen dugun hemendik. Eskerrik asko, eta orain ordu honetan eskolara aurrak eta seguru topatzen dituzula norbait. Primeran, mila esker, agur! Patxikuk esan digu orain eskolako bidean, agian gurasoren bat topatzerik dugula. Orduan, goazen begiratzera. Kaixo, barkatu! Egunon. Zerza, joan zara aurrak guztera eskolara? Bai, eguneroko martxan, bai. Primeran, agian ezakit gurekin hitz egiteko tartetxo bat daukazun, ze ari gara herria bisitatzen eta pixka bat horren inguruan hitz egiteko. Bai, ezakit, agian jarriko gara hor, lasaiago. Bale, aitzongi. Bueno, kontatu iguzu pixka bat zein da zure lanbidea, hemen bizi zara, ez? Bai, ni betidanik Etxalartarra izan du naiz eta guainik ere Etxalarren bizi naiz eta, suertez hemen herrian bertan hartu dute, orain hemen herrian bertan ari naiz lanean, hemen kulturretxean aritzen naiz, arratsaldetan, ordu batzuk egiten, eta, beti inguruan lortu dut lana, turismoaren inguruan, turismo ikasketak egin ditun, orduan, bertiz inguruan aritu naiz, Etxalarko bentan ere pixkoat aritu nitzen, gero etxetik ere aritu nitzen ere kabuz, eta herrian bertan. Eta zer suposatzen du zuretzako hemen herrian lan egiteak? Kriston lujoa. Azkenean ez duzu kotxertu barrik, bizitzara zureak dauden onduan, azkenean zure xokua da, eta hori da. Gainera, izan da ere erosoago, ez? Bai, dudarik gabe, herri txiki hauek aurrekin ibiltzeko eta bizitzeko, ez dute preziorik egiarran hemen ibiltzen diren nahi duten lekutik eta gustora ibiltzen dire, orduan, aitzongi. Eta zergatik bizi zara hemen? Zergatik egin zenuen hemen geratzeko autua? Inoiz ez dut pentsatu joaten egiarran. Hemen daukat behar duten guzia eta ez dut joateko beharrik. Eta nolakoa da hemengo bizi modua?
Bueno, bakoitzak beria, denak desberdina dugu, baina, bueno, pues, ez dakit eguneroko martxan, bueno, aurrak dugunak beraien ritmoa eramaten dugu, astez beti pues, eskolara, gero eskolaz kanpokoekin aratu natean, eta, bueno, pues, pixko bat bizimodu normala eta lasai erranukenik. Eta ez zara inoiz hemendik atera, ezakit denboraldi bat? Ez, Zarautzen ikasi nun eta astezan egoten nintzen, baina gainontzekoan beti herrian. Bai. Eta ez berdintasun handia, nabaritu zenuen? Bai, ni ez nago ituratua hainbertze jende tartin ibiltzera, beti baserrian oituratua, inorrez inguruan, eta derrepente hainbertze jende ez nago ituratu, orduan, dudik gabe. Eta ez da oso handia, ez da hiri bat? Ez, baina azkenean piso batian zaude, jendia dago goian, behian, eta ez da neria. Eta zuretzako zer da hemen bizitzearen hoberena? Pues ez dakit dena, bueno, ez dakit, gero joaten zareli kanpora, konturatzen zara, nik uste, konturatzeko zer dugun hemen joan behar da kanpora, eta kanpora joaten zaren arte dugu ongi bizi garen. Kotxea uzteko problemik ez dakit, askatasuna, dena. Eta zerbitzuen aldetik nola dago Etxalar herria? Bueno, joiztuko zerbitzu dire, baina egunerokoa badugu. Hau da, dendak daude, eguneroko erosketak egiteko, okindegi ere bai, arraiketaria beratik etortzen da astean bitan, guk suertez baserritan eta haragia erosteko beharrik ez dugu, karnizeria leheno bazago, nuain ez dago, baina hurbilan lesaka bera daude, orduan, eguneroko martxa egiteko problemi gabe, gero arropa eta gauzak erosteko bai joan behar duzu kanpora, baina gainontzekoan, eguneroko martxea lasai herrin egiten aldugu hemen. Eta eskola ere, ez? Eskola, bai, azkenean dena, ez dakite, bankua, farmazia, oinarrizkoak diren horiek denak hemen daude, bai. Eta hemengo lokalen, ez dakit, egoera zein da? Lokalak zer... dendak, arategia, aipatu zula okindegia, ezakit jendeak baloratzen du, hemengoa izatea, ez? Bai, bada dentik nik uste, ez dakitola orokorrean nola den, baina bai egia da, oraindik ere badagola ohitura igual, erosketa handiak egiteko joateko supermerkatuta da eta hola, baina nik uste herrian, bai, jendia mugitzen gara, azkenean erosoa da, hemen bertan duzu eta... Bai, baina, dagoen gutxiak nik uste ongi funtzionatzen duten. Eta prezio aldetik ez dakit aldea dagoen edo ez, normalean ez dakit hor pentsamendua dago bertako produktuak garestiagoak direla, egia da ez? Denda txikitan badaude dentik ere. Erran dut hemen prezio desberdinetako dendak daude ere. Bai, egia da joaten zara supermerkatu onditara eta pentsatzen dut haunitzez merkego izanen dela, baina gasolinan gastatu hor duzu diru, orduan berdin ateratzen da. Así que, ez dakit, pantzeko nik uste. Eta hemengo jende gaztea nola ikusten duzu? Hemen geratzeko joera dauka, kanpora joateko joera, ikasketak egitera igual kanpora joan behar dira, baina ezakit itzultzeko joera daukaten edo kanpoan geratzen dira. Begitu beharko zen ongi, baina nik sentsazioa dut bai ikastera joan behar duzula bai ala bai kanpora, Donostira edo nonbait karrera egin baldin baduzu. Baina gero ez dakit han gelditzen den bizitzen, nik uste badagoen lotura, herri ingurura behintzat, baina ez nizuke jakinen erraten seguro. Baina kanpoan bai, gazteak kanpoan ari direlanean, baina bizitzen nik erraren nuke haunitz ez direla joaten. Eta komentatu digute pixkat etxe bizitzaren kontua gaizki dagoela hemen, ez dakitzuk nola ikusten duzun. Guk nola ez dugu, baserria dugu ordonan metroak sobrante ditugu, baina egia da herrian ez dagoela deus etxe zarrak eta badaude, baina bizitzeko moduan, hori alokairu batean sartzeko ezinezkoa, salmentan ere daudenak hemengoentzako ez daude eskuragarri, ze salmentan daude, baina ez da prezio batzutan sobera direnak, baina bai, hori, etxe bizitzan kontua pixko zailago dago. Osea, gutxi daude eta oso garestiak, bai, ez? Hori da, bakarrik balima duzu familian norbait, baserri handia horietakoak dituena, egiten duzu etxe handi bat bitikita manatu, eta holako gauzak bai egiten aldire, baina karo izan behar duzu familian norbait. Hemen normalena da etxe handi bat izatea, ez?
Orain arte bai, azkenean etxe guztiak handiak dire, bakarrik, hori, lehen jende honiz bizitzelekoan, orain igual 2 lagun bakarrik bizi dire, orduan aukera, nik uste, nahi duenak behintzat, eta prest dagoenak, bere gurasoen onduan bizitzera, 2 bizitza egiteko ez dago inolko problemarik, bai, edo gehiago, kristonitxe handiak direta. Eta garraioaren aldetik nola dago Etxalar? Hori da historia. Garraio aldetik behar duzu kotxea baiala bai, ze autobusaren linearik ez taletzen, eta bizikletaz mugitzeko ere karretera pasatu barra da, Etxalarko bentaino edo Lesakaraio marralin mauzu, karretera pasatu barra da, eta hori, kotxea behar da hemen, hori bai. Osa, garraio publikoa ez dago autobusik? Ez dago, ez Etxalarko bentara, hemen 4 kilometrotara letzen da, baina bertara ez talidatzen. Eta bizkatu duzu ezakit udalearen partetik horretan ari diren? Izan du dire ekimen batzuk uste dut, baina jarran ez nago sobera jarria. Azkenean, eta autobusa ere bentatik pasatzen dena ez dakit ze punturaino, ze linea egunean behin do 2 aldiz nahiko murritxa da. Orduan ez dakit, ze punturaino izan du zen galdetegi bat egin zuten, baina ez dakit zertan gelditu zen azkenean. Eta kirola egiteko aukerak zeintzuk dira hemen? Bueno, mendia aukeran, bizikletan ibiltzen da, jende haunitz ere bai. Frontoia, hemen frontoi honetan, arratsaldetan dena betia dago, bai eskuz, bai raketakin, bai modalidade guztitara. Eta horrela, bai. Hori ikusi ditugu aurrak bizikletan, joaten eskolara. Bai, gaur bizikletan ibilbidea zuten eta dena bizikletaz, baina normalean oinez joaten dire. Eta, ez dakit, bueltatxo bat emango dugu hemendik, ez dakit, igual Lokindegira gerturatuko gara. Eta, zuri eskerrak eman. Bai, zuri. Ale, agur! Aio! Haupa, kaixo! Iepa, egunon. Hemengoa zara, herrikoa? Bai, bertako naiz, bai. Begira, ari gara hemen herria bisitatzen, ez dakit igual galdera batzuk egiteko tartetxo bat daukazu. Vale, problemik gabe. Agian eseriko gara banku horretan, lasaiago? Ederki, goazen. Kontaktu diguzu, noiztik zaude hemen bizitzen? Ni hemen jaiotakoa naiz, eta beti hemen herrian bertan bizitzan naiz beti bai, Etxalarren. Eta zergatik egin duzu autua hemen segitzeko? Autua baino niretzako prozesu naturala izan da, inoiz ez naiz ikusi zera dilema hortan ateri barra, edo ez ateri barra nire bizi moduagatik. Beti nire burua herrian egon da, eta beti etorkizun batean ere beti hemen ikusi izan dut, nik kulturetxean egin izan dut 22 urtez lan egin nuen, eta beti herriarekin arron binkulatu egon naiz, eta beti herrian bizitzen, eta bai. Eta nolakoa da hemen lan egiteak? Lan aukerak herri txikia izanik, lan aukera honitzik ez daude. Aukera batzuk badaude, hor dugu herri sarreran galtzerdi fabrika, hor dago nolabait herriko lantegi haundina, eta gero lan txikiak daude. Nire kasuan errandizuten bezala kulturetxean lan egin nuen, egun erdiz hor egon nintzen 22 urtez, eta gero nire kabuz telelana eta hola ibilitzan du naiz informatika munduan. Eta orain jarraitzen duzu horrekin? Bai, zera utzi nuen, kulturetxea utzi nuen, eta guain nabila telelana etxetik egiten, eta gero ibiltzen naiz
herriz herri eta institututan eta informatika inguruan ikastaroak, hitzaldiak eta ematen. Eta gaur egun batez ere hortan nago zentratua. Bai. Eta hemendik gertu pentsatzen. Bai, hemen inguruan, eskualdean eta Iruñaldera joaten naiz baita ere. Eta bizko lana deitzen den lekuetara beti ere interesatzen bazait, noski. Eta hemengo bizimodua nolakoa da zuretzako? Hemengo bizimodua olako herri txiki batean arron lasaia da. Arron giro lasaia eta ez da olako gorabera honitzik izaten. Egunerokotasuna lasaia da eta gero, ospakizunak izaten direlikan, orduan bai izaten da jende gehiago eta bar. Mino orokorrean herri lasaia da, asteburutan jende gehixio nabaritzen da, herri nahiko turistikoa da, gero ziklistak ugari pasatzen dire, bisitariak ere etortzen dira, mino orokorrean herri lasaia da, bai. Eta ze motatako turismoa egiten da hemen? Turismoa hemen Etxalarren landetxe handiz daude. Eta izaten da opor garaietan bai etortzen dire urrunagotik, Madrid, Barcelona, Valentzia eta olako lekutatik, bino ja asteburuko kontuetan, asteburu pasetortzen dire, bai Gipuzko aldetik, Iruñaldekoak eta hola izaten da pixkot etortzen den jendia. Eta ezagit landa turismo bezala definituko zenuke? Bai, gune hau, landa turismo, hola definitu daiteke gure herria. Abeltzaintza eta olako kontuak bastante bajatu ziren garai batekin konparatuz, baina guainik ere badire abeltzain batzuk euren azindak dutena, euren animaliak eta bar. Baina landa herri bat erraten da, herri rurala da hau, herri txiki bat, eta beti naturarekin erlazio handiz duena, gero usategiak hor ditu gure nolabait naturalekin lotzen gaituen haunitz, eiziarako ere ofizio handia dago herrian, eta holako herria dugu nolabait errateko. Eta herri txikia izan arren ere zerbitzu gari dituzu ez? Bai, orokorrean... Atera izateko? Orokorrean zerbitzu aldetik nahiko hornitua gaude. Herri txikia da, gure mediku zentro badaukago, eskola 6. maila arte, badago okindegiak baditugu, igerilekuak, korreos ere badugu, jatetxeak, ostatuak, falta, betire botako duzu zerbait falta, orokorren dugun herrirako nik uste nahiko hornitua gaudela, nahiko ongi bai. Eta kirola egiteko, adibidez? Hemen kirola egiteko, igual, infrastruktura aldetik, daukagu frontoia eta plaza direla herriko gunea, gero eskolak badauka zera bat, pista multikirola, baloncesto, futbito edo abiltzeko, igerilekuak, eta gero natura, mendi bueltak emateko bizikletan, oiner, lasterka, norberak nahi duen moduan. Eta zer da hemen ohikoena? Ohikoena? Hola, ez dakit, asteburu pasa etortzen dena, segurazki egingo duena da mendibilaldi bat egin. Sasoian arabera, igual, guain udazken aldian, zer dakit, gaztain batzuk biltzeko aukera, onjo batzuk ere suerte baldin badu. Eta gero, menditzuli bat eginta, segurazki zerbait hartzeko ostatuan edo zerbaitean, eta holako planak izaten dira holako herri txikietan, ez? Mendi buelta bat, eta gero zerbait jan, zerbait hartu edo. Eta garraioari dagokienez, zer moduz dago konektatua, zer da ohikoena hemen? Ohikoena herri txiki hauetan izaten da, 18 urte bete bezala, norberak bere gidatzeko baimena deitzen du. Alde hortatik, taxiak izan ditugu, gaur egun ez dago taxirik, eta gero garraio publikorik ez da sartzen herriraino. Herritik 4 kilometrotara dagoen hotelean hartu beharra dago autobusa. Talde hortatik gaudela pixkot hankamotz hori izango genuke gutsunerik handina. Ez dakit ere beharra nolakoa den ere, ohitur hori arron hartua dugu herrian. 18 urte bete eta karnetateri zure kotxerekin lanera joateko, ikastera edo zer dela egiteko. Eta bakizu ezakit proiekturen bat dagoen hori aldatzeko, ideiaren bat? Aditu izan dira antziniko urtetan, baina gaur egun azken urte hilabetetan ez dut deus aditu. Bere garaian aditzen zen garraio publikoa sartuko zela, edo nolabait linearen bat, edo
baina gaur egun ez dago gai hori nahiko hotz dago nik uste. Eta zuk uste duzu sartuta ere, adibidez, zu ohituta baldin bazaude zera kotxea, hori erabiliko duzu? Ez dakit ikusi beharko litzake, baina, bueno, aukerak izatea betire ona da, eta segurazki norbaitek erabiltzeko aukera izango zuen. Gerore, guain bururatzen ari zait, gerota etorkin gehi etortzen dire adinekoak zaitzera, toiek ere izaten duten nolabaiteko astean zehar lan egin, eta gero asteburutan euren lekutara itzultzeko eta olako garraio publikoak izatea eta segurazki ongi etorriko zen, bai aipatutako jentzako eta baita ere bertakoentzat. Betire aukera hori izateak segurazki on egingo zuela, gero errentagarria izango den edo ez hori bertze kontu bat da, mino aukera hori izatea betire ongi ikusten dut bai. Eta ere, aipatu digute etxe bizitzaren kontua hemen zaila dagoela. Bai, orokorrean bezala. Hemen, bai, hola, eskaintza zabalik ez da, badire etxea haunitz, erdi hutsak daudenak, zera batzuk ere nolabait birmoldatu egin dire leheno garai batin famili bat bizitzen zen etxe batin gaur egun bizpahiru bizitzare egiten dire. Baina, bueno, orokorrean dago arazo berdintxoa hemen ere dugula erraten alda, nahiz eta demanda aldetik ez dakit nola dagoen demandori, ni ez nago bere garaienik lokairuan eta ibili nintzelikan, ziren zenbait aukera. Mino gaur egun, pentsatzen dut orokorrean bezala izango dela, nahiko aukera murritxa izango dela. Eta gazteen artean zein da joera, hemen geratzea, kanpora joatea? Nik uste Etxalartarra nahiko bertan gelditzekoak garela, naizta ikastera eta jendia ateratzen dela, badaki naizta gerore badire baitare herritik kanpora bizitzera joan direnak, bino badire ere baitare kanpotik bizitzera etorritakoak Irunaldetik eta bertze leku batzuetatik. Nolabait herriko bizimodua bilatuz, aurrak hezitzeko eta bizi modu lasaiago bat eramateko bai. Osa, gero denak bueltatzen dira etxera. Bai, nolabait. Olako joerak izaten dire bai. Primeran, bueno, ez dakit bueltatxo bat emango dugu, oraindik geratzen zaigula herria ikusteko. Eta, bueno, zuri eskerrak eman, hemen utziko zaitugu Elizan, ez dakit sartuko zaren edo ez. Leheno igual garai batin bai, bino gaur egun ez nahiz haunitz izatzen ez, eta eskerrik asko zuei. Primeran, bueno, ondo segi. Bale, aio, erarte. Bueno, lehen aipatu diguten bezala, orain okindegiaren bila gaude, aber topatzen dugun. Agian hau izango da, aber, atea irekia dagoela. Kaixo! Kaixo! Hau okindegia da? Bai, Maira okindegia da. Bale, primeran onera bidali gaituzte. Ez Bai. dakit tartetxoren bat daukazu horrela hitz egiteko, galderatxo batzuk erantzuteko. Bale, igual, Hemen daukagu errota martxan eta zarata. bai hori agian kanporan gara, lasaiago egoteko, bale. Bueno, kontatu iguzu pixkat okindegiaren inguruan, noiz ireki zenuten, zergatik? 2015ean etorri ginen Txalarrera bizitzera, eta 2015earen udazkenean hasi ginen okindegiarekin ja martxan. Orduan daramazkagu 10 urte, hemen bizitzen eta hemen lanean. Eta nola da hemen lan egitea? Bueno, azkenean gu nire ama Etxalarrekoa da, baina nire bikotea eta ni gara Donostikoak eta Irungoak. Orduan etorri ginen onera bizitzera, baina nahi genuen herrian ere lan egin. Ze azken finean nahi genuen familia bat sortu eta aurrak eta ere hemen hazitzea. Orduan guretzako oso erosoa da herrian bizi, herrian lan egin eta aurrak hemen haztea. Orduan, pixka bat
okindegiaren ideia beti izan dugu buruan, beti gustatzen zaigu ogia jatea, ogi ona egitea, baita ere gustatzen zaigu naturan bizitzea, orduan herri batera etortzea, uztartzen zuen pixka bat dena, ez, gure bizitzeko estiloa, eta baita ere, familia osatzea. Eta momentu zer moduz hemen? Ondo, oso pozik gaude. Bai, oso buru belarri egon gara azkenean denan sortzen, ez? Proiektu aurrera ateratzen, aurrak azitzen, eta ondo, oso gustora egon gara. Azkenean, aurrak eskolan egonda ere, inguruko jendea, lagunak, erraxago egiten dituzu, eta hemen lasai bizi gera. Lanpetuta gaude, baina lasaitasuna sentitzen da inguruan, naturaz gozatzen dugu, eta orduan eroso egia esan. Nik uste dut bizikalidade handia dagoela hemen. Eta aurrak ere askeago dira hemen, ez? Bai, gure kasuan, herrian bertan bizi gara, orduan aurrak pixkako eskortzen direnean, segituan joten dira beraie bakarrik eskolara, lagunak etortzen dira etxera, Tinton, etorri plazara, eta baita ere bizikletarekin. Guk agian hori ez dugula izan nahi errez gure gaztaroan, ez? Gu txikitan, ni auzo batekoa naiz, eta sumatzen da pixka batola herri giroa, baina hemen ibiltzen diran bezala gure alabak bizikleta hartu eta ermitara doaz, jartzen dituzte sandaliak eta daude bainatzen errekan, ematen du naturarekin harreman bat eta askatasun bat, igual guk hirian ez dugula hainbeste izan. Eta ez dakit nola ikusten duzun gainontzeko lanbideen egoera hemen herrian? Lanbideen egoera, herrian ikuste dute lanpostuak sortu direla, ez? Badago lorpen fabrika, badaude beste saltokiak, beste okindegiak ere badaude, orduan, badaude enpresak, nik uste dut dela zonalde bat, lana gutxi gora bera gertu lortu dezakezuna, ez? Orduan, bai da herri txiki bat, baina inguruak ematen du ere bertan lan egiteko aukera. Gero egia da, segun eta ze lanbide egin nahi duzun, hartu behar duzula kotxea eta batzutan joan behar zerala urrun, ez? Orduan, hor pixka bat, bakoitzak jarri behar du bizitza profesionala eta bizi den tokiaren arteko balantza oreka eta azkenan autuak dira. Daukazunean, aukeratzen duzunean gauza bat, beste bat uzten duzu alde batera. Orduan, nik uste dut herri txikiek izaten aldituztela baliabide asko natura daukatelako gertu, baina, gero guzti hori jarri behar da martxan eta lanpostuak sortu behar dira. Eta eskatzen dena da esfortzu bat, eta igual gara jende gehiago bere kabuz autonomo bezala ere lanean jartzeko, ez? Baina, hori azkenean da, igual ez da hainen erreixa gaur egun. Eta jendeak baloratzen du? Nik uste dut jendeak baloratzen du zer herrian lan egitearena. Herriko jendeak bertako produktuak erosten ditu, hemen adibidez okindegian erosten du, ez? Badaude batzuk, gure kasuan guk ogi ekologikoa egiten dugu. Eta orduan, etortzen direna gure gana, igual dira benetan kontzientzia dutenak, ez? Gero gainera herrian badago herriko okindegia, 3 okindegi gara, orduan. Ogiaren kasuan nik uste dut txalar dagoela nahiko hornitua. Eta orduan, batzuk etortzen dira, interesatuta. Eta gero bertan kontsumitzearena, eskenan da bakoitzaren baloren arabera, ez? Egia da batzutan badagoela tendentzia ere saltoki handietara joateko. Naiz eta herrian egon denda txikiak, ez? Da bakoitzaren autuaren arabera. Eta azken finean denak atera bargera ere kanpora erostera, ez? Herrian dagoenarekin bakarrikan ez da nahikoa. Orduan, hori bai dute herri txikiek, ez baduzu kotxerik, pixka bat mugatuagoa ikusten zarela, ez? Behar duzu kotxea, edo batzuk lanerako, edo erosketetarako, edo baita ere, medikuak eta zerbitzuetarako, bai. Ikusten duzu tendentzia hori, ez dakit herriarena babesteko edo herrikoa babesteko autu hori. Komertzio inguruan, batzu gehiago beste batzu gutxiago, segun bakoitzaren kontzientzia. Komertzio mailan horrela ikusten dut. Gero, bai sentitzen duzu komunidadea elkarlaguntzeko orduan, bai sentitzen duzu komunidade bat dagoela, ez? Bizilagunak ezagutzen gara, eta zerbait balin bada, elkarlaguntza bai sentitzen duzu, bai. Eta kanpotik etorri zarenez, ezakit zerbait faltan botatzen zuen hemen?
Bueno, azkenean batzutan bai sentitzen zera igual bakardade gehiagorekin, ez? Ez ganen dena da berria, lagunak sareak egin behar duzu berria, gure kasuan Atatxi eta Matxi eta Jon Amona kanpoan zeuden, orduan, bueno, pues bai, batzutan pues, pixka bat, kasuetan laguntza pixka gehiago igual, bai. Eta gero esate dizut, ba, igual gertatu izan zaigu, pues, medikuntza mailan eta ba, ordunaldietan eta ba, behar izan, eta Iruñara joan behar izatea, ez? Bai, horre zerbitzu aldetik, pues, batzutan bai ikusten zara esan dizudana. Pues, kotxearen beharrean, eta igual ez dituzula gauza batzuk hainen eskura. Baina, bueno, esan dizudan bezala, ba, gauza batzuk konpentsatzen dute bestea. Eta ere, esan digute, etxebizitzaren kontua zaila dagoela hemen, zuek kanpotik etorri zaretela, Bai. hori nabari izan duzuen. Bueno, nera ama etxalarkoa izan da, ba, familiari eskerrak hasi ginen gure proiektua alokairuan, herrian, baina alokairuan. Orduan, izan zen modu bat probatzeko zertan guretzako pues, etxalarren bizitzea. Eta gero, bueno, bat, tokatu zitzaigune kale berdinean aukera bat etxea erosteko, eta sartu ginen, erabaki bat izan zen, eta sartu ginen etxea erosten eta etxea berritzera. Orduan, bueno, zailtasuna batzutan bai dago, alokairuan eta horrela ez dago aukera asko. Eta ezakit pentsatua dagoen proiekturen bat horri buelta emateko, badakizunez. Ez dakit, ikusten direna da, daudela etxe dexente oso aintzinekoak daukatela bere balore patrimoniala eta baina daude hutsak eta halko zan horretan indarra egin hori dena konpondu eta etxe bizitzak sortzeko gazteentzako edo alokairuan etorri nahi dutenentzako, baina bueno, nik ez dakit asko zertan dabiltzan hor administrazio aldetik. Eta zure partetik, ez dakit hemen bizitzearen autuaren gauzarik politena zein da? Ba, naturarekin harremana, aurrak azitzeko iruditzen zaite toki egokia dela. Bai, eta gero herriak ematen duen komunidade sensazio hori ere bai. Kalean gelditzea eta pasatzea rato bat hizketan, jutea dendara zerbait bila eta zakit beste patxa bat. Primeran, asko gustatzen zait, bai. Disfrutatu horretaz. Eta, bueno, hemen utziko zaitugu lanean, okindenean. Bai. Bueltatxo bat emango dugu hemen. Oso ondo, bai, ikusi etxalar oso polita da. Eskerrik asko. Bueno, hemen bukatzen da gure bisita Etxalarko herrian, oso polita izan da, espero dugu zuek ere asko disfrutatu izana, eta bueno, bista eder hauekin gur esaten dugu gaurkoz. Agur, hurrengora arte! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.